Gaur, apiriak amairu, korrikal goibarretik pasako denez, goizean IMH, MEKA eta Erraidurreko gazteek ikastetxetik ikastetxerako ibilbidea osatu dute. Duela bi urte egin zen lehenengo aldiz korrika gaztea, eta ondo atera zela eta MEKA Getxuritik irten eta IMH, Mintxeta, MEKA Ezenarro, Arraiturre Institutua, Olaitzaga Kiroldegia eta Makina Erramintaren Museoa ibilbidea osatu dute animatu diren gazte, irakasle eta langileak. Tensa.